Kaixo artistak, gaur buruketak egiteko pausoak ikasiko ditugu. Gogoratzen zarete nola egiten diren buruketak? Bada, lehenengo pausoa, nola ez, buruketa 3 edo 4 aldiz irakurri ulertu arte. Irakurri lasai. Pausatu nahi baduzu. Eta orain nire txanda, Mirenek 12 gozoki zituen. 3 janditu. Zenbat izango ditu orain? Orduan, bigarren pausua, zeozer ez baduzu ulertu, bai, zalantzak galdetzea. Zer edo zer ez duzu ulertu? Nor da protagonista? Hori da, ezta, Miren? Zer egin du Mirenek? 12 gozoki zituen, bai, eta? Zeo zer gehiago? Bai, 3 jandituela. Galdetzen digu zenbat izango ditu orain. Jada bagoa zeo zer pentsatzen, baina itxan. Zein da 3. pausua? Hori da, datuak urdinez azpimarratu eta galdera gorriz. Zeintzuk dira hemen datuak? Horrela egingo dugu dan azpimarratu? Ez, ezta? Hori da, Mirenek 12 gozoki zituen eta bestea 3 jan dituen. Ama, agian ia dan esan dugu, ezta? Agian hemen kendu alditu eta jarri 3 jan, ezta? Baina, kasu honetan agian justo koinziditzen du dena dela. Ezin dugu hitzik kendu. Eta galdera zein da? Zenbat izango ditu orain? Beraz, idatziko dugu? Ea ba? Nik urdinez idatziko dut zueko goratzeko. Mirenek 12 gozoki zituen, ezta? Beste datua. 3 gozoki jan ditu. Eta zer gehiago? Zer gehiago? Agian galdera jarriko dugu laguntzeko? Ea ba? Galdera ere idatziko dugu. Zenbat izango ditu orain? Beraz, 4. pausua pentsatzea zer gertatzen den. Pentsatzea gehiago ala gutxiago. Ze izango da. Baina, nahi baduzue, 4. pausua marrazkia egitea da. Orduan, marrazki simple bat egingo dugu, non Miren, ezta? Agertzen den, eta hori ikus dezakegu Miren 12 gozokirekin, ezta? Alagian jarri alditu hor gozokiak, eta gero, 1, 2, 3, ñam, eta atal bat orduan kentzen dugu. Edo nahi duzuen moduan, ezta? Marrazkia egitea. 5. pausua beraz, behin ulertuta, behin esan da, bai, 3 jaten baditu, 3 gutxiago. Hurrengo pausua, eragiketa egitea. Kasu honetan, 12 gozoki zituen, 12, 3 janditu, keen 3. Eta zenbat ematen du? 12, 11, 10, 9, oso ondo. Beraz, azkenengo pausua, galderari erantzutea da. Zer esaten du galdera? Zenbat izango ditu orain, ezta? Orduan, 9 gozoki
izango ditu orain. Ulertzen da? Azkenengo pausua da nik esan dudana. Pasatuko dugu. Lehenengo pausua bideoa aldiz irakurtzea. Bigarren pausua zalantzaren bat badago galdetu. Hirugarren pausua datuak urdinez eta galdera gorriz azpimarratzea. Laugarren pausua datuak idaztea. Bosgarren pausua pentsatzea zer egin behar dudan. Seigarren pausua marrazkia egitea. Orduan, bosgarren pausua eta seigarren pausua nahi duzuen moduan. Zazpigarren pausua eragiketa egitea. Bederatzigarren pausua emaitza idaztea galderari erantzun da. Zenbat izango ditu orain? 9 gozoki izango ditu orain. Eta bai, betiko moduan, azkenengo pausua birpasatzea. Ondo egin dut, 12 gozoki zituen hasieran, 3 janditu, zenbat izango ditu orain, kenketa ondo kendu dut, 12, 11, 9, bai, eta erantzuna. Ondo dago, egiaztatuta, ezta? Jartzen dugu moduan. Ondo, ezta? Beno, espero dut zuei erabilgarri egin izana. Beste bat arte.